Lur planeta eguzki sisteman hirugarren planeta da. Lurraren sorrera orain dela 15 milioi urte izan zen Big Bangari esker, baina oraindik ez gaude ziur. Lurra osatu eta denbora gutxira asteroide batek Lurra jo eta bere zati bat kanporatu zuen, ilargia sortuz. Hori gertatzerakoan ez ziren biribiak jarri, baina denboraren poderioz biak biribiak jarri ziren. Lurraren radioa 159.597.817.830 kilometro. Distantzia minimoa eguzkitik 0,993 argi urte. Distantzia maksimoa eguzkitik 1,017 argi urte. Lurraren inguruan dagoen satelitea, ilargia. Diametro ekuatoriala 12.756,28 kilometro. Diametro polarra 12.713,50 kilometro. Bataz besteko diametroa 12.752 kilometro. Ilargia eguzki sistemaren 5. satelite handiena da eta Lurraren satelite bakarra da. Honen inguruan biraka dabilena. Ilargia eta Lurraren artean bataz beste 394.400 kilometro daude. Ilargiaren diametroa 3.477,8 kilometrokoa da. Urtero distantzia hau 3,82 zentimetrotan hazten da. Hala ere, erradioa ez da konstantea. Orbita eliptikoa du, distantzia txikiena, perigioa, 356.000 kilometrokoa, eta handiena apogeoa 406.000 kilometrokoa. Lurrak bere ardatzaren gaineko jira osoa egiteko 23 ordu 56 minutu eta 4 segundu behar izaten ditu, eta eguzkiari buelta osoa emateko 365 egun eta 6 ordu behar ditu. Errotazio mugimenduak egunak eta gauak sortzen ditu, egiten den bitartean zenbait ordutan eguzkiaren argia jasotzen delako, eguna, eta beste ordutan ez, gaua. Lurra iman bat bezalakoa da. Iman horren poloak lurburuetatik oso hurbil daude. Horregatik, iparrorratzaren orratzak iparraldeko eta hegoaldeko polo magnetikoekin lerroz lerro jartzen dira. Eremu magnetikoak Lurraren kanpoko gunean dabilen burdin urtuaren eroamenak eragiten duen korronte elektrikoan du sorburua. Hala, Lurra eremu magnetiko batek inguratua dago. Magnetosfera hori atmosferan 140 kilometrotik gora hedatzen da, eta eguzkiak igortzen dituen partikula karga elektrokodunak erakartzen ditu. Guztiz garrantzizkoa da hori hala izatea. Partikula horiek Lurrera eroriz gero bizitza suntsituko bailukete. Oso gertaera ikusgarriak izaten dira halakoetan, aurorak. Nuklea, Lurraren erdigunea da. Nukleoko materiala oso astuna da. Geruza hau denotan lodiena da. Mantua, nuklea eta lurrazalaren artean dagoen geruza da. Temperatura oso altuak izan daitezke bertan. Harriak urtuz eta mugi daiteken magma izeneko orea sortuz. Sumendiak eta lurrikarak mantuan dute beraien jatorria. Lurrazala, kanpoko geruza da eta bertan bizi gara. Bere lodiera 5-50 kilometro bitartekoa da. Baditu zati lehorrak litosfera izenekoa eta ura duena hidrosfera izenekoa. Geruza honetaz gain badago beste bat lurrazalaren gainean dagoena, eta Lurra bizi ahal izateko erabat beharrezkoa dena, atmosfera. Atmosferan geruza ezberdinak daude. Troposfera, edo beheko geruza, bertan fenomeno meteorologikoak sortzen dira. Estratosfera, troposferaren gainean kokatzen da, eta oso zabala da. Bertan badago ozono izeneko gasez osatutako geruza bat, eta honek guretzat arriskutsuak diren izpi ultramoreak filtratzen ditu eguzki izpietatik. Geruza honetan oso oxigeno gutxi dagoenez ezinezkoa da bizitza. Ionosfera, estratosferaren gainean dago, bertan gasak asko gutxitzen dira, eta temperatura asko igotzen da. Gure planetaren temperatura handitzen ari da, erragai asko kontsumitzen ari garelako, makinen eta fabrikengatik. Honek eragina du, gure glaziaren erorketa eta horrela gure ibaiek ur gehiago eramaten dute.
Jendeak plastikoa eta zaborra uretara edo basoetara botatzen ditu, eta horrela gure planeta kutsatzen ari da. Zientzialari gehienen ustez, lur planetaren gainean bizia orain dela 3.500 edo 3.000 milioi urte inguru agertu zen. Oso onartua bada ere bizia lurrean bertan sortu zenaren hipotesia, zientzialari batzuek biziaren jatorria lurretik kanpo kokatu dute, panspermiaren hipotesia defendatu. Biziaren jatorriari buruzko ikerkuntzak zientzia asko biltzen ditu bere baitan. Biologia, kimika, astronomia, geologia eta meteorologia besteak beste. Azken urteotan, asko aurreratu bada ere, oraindik ez dira argitu biziaren sorreraren atzean dauden faktore guztiak, eta nola eragin zioten elkarri lehenengo zelula sortzeraino.